Arantxa.info. HCrik ez! Defenda dezagun! Eta proiektu aurrera ateratzeko, edo zein muga fisiko, mentala eta alakoak igarotzeko. C. Sacúdase en la alfombra que tiene en cada establecimiento las horas extras. Libera África Occidente. Libera África. Libera África Occidente. Libera África Presidente. Egunerokotasuna. Eta orain, kalera ateratzeko momentua da. Egin genuen duela 2 aste, Errotxapean, beltzen bizitzek balio dutela aldarrikatzeko, eta poliziak eraildako iraili omentzeko. Kalera aterako gara bihar ere, errefuxiatuen nazioarteko egunean, goizeko 12etan Carlos Hirugarrenean egingo den giza katean, eta kalera aterako gara ere, ekainaren 28an, harrotasunez, sexu askapena aldarrikatzeko. Pertsonen arteko sareek, harremanek, zaintzek indarra hartu duten honetan, elkartasunetik borrokara pasatzera goaz. Babes soziala, osasuna eta bizitza aurrean jartzeko garaia da, zerbitzu publikoak indartzekoa. Askoren lanaren etekinetatik, gutxi batzuen metatutako aberastasuna modu ekitatiboan banatzeko garaia da. Instituzioak patronaren menpe eta kapitalak bahituak izateari utzi eta herritarron mesedetara jartzeko unea da. Lehenik bizitza, lehenik herria. Unetxo bandez, gertuago da, gure Euskal Herri maitia. Unetxo batez, gertuago da, gure Euskal Herri maitia. Musikarekin askatasuna, musikarekin askatasuna, musikarekin askatasuna, musikarekin askatasuna.